Ta hor ezkerraldean persona jatorbi, ardo pixkat edanda daude erdi ordi. Hortxe ditugu lagun, ieslari bi gorri, bat Iruñatik joan zen bestea etorri. Bati ezarri diote antza debekua, besteak lortu nahi du errespetua. Ondo aukeratu ote dugu momentua, ulertuko galdute gu kontzeptua. Gu kontzeptua gaizki dabilba hauekin, bakoitza da ta begiratu fin. Zezen bat hortxe egan dabilariñarin, hori azizko urmenetak baino ezin du egin. Gehienak gustatzen zait paperen tamaina, negoziatu beharko da gero ordaina. Nik enuen karrera bukatuko baina, beste batzuk antzera dabiltzala jaina. Begiratu eiezu, zuk ondo haueri, karreran zuk zeneukan prejuizio gehiegi. Ta hartatik gerora hainbeste komeri, aurpegia pintatu zazu eta segi. Gustatu zait patila, gustatu ahoa, nere oniritzia asisko ordoa, zurea iruditzen zait pixkat arraroa. Behingoz nagozu baino askoz guapoagoa. Ni ere neureari nago begiratzen, txarterina ze Kristo zabiltza pintatzen. Sudurra okerra dut, garbi dut aitortzen, baina ezin alduzu dibujatu zuzen. Dibujatu ariketa bat? Ados. Aire raiz bat, netako? Kambiatu gara eroztiko, Lehen independentista ginen, omen. Aire berri bat, hau primitzia bat. Orain berriz erregionalista sano bilakatu. Horrek merezi ditu makina bat kantu, nola ez dudan nahikoa reflexionatu, iritzi sendoago bat igorri eskatu. Bueno, ni lasai nago orain, ze okerrago ez dut eginen. Niri ere lagundu pixkaten, ze niak amotzan izenez, ze doinu, doinu kazajo, doinu frikar bat, nahi baduzue. Nola egin duzu, nahi duzun azizko bezala, bota eta gero handik egin dut aldu dana. Vale, Kolas, ez? Nikolas, vale. Aia?
Marian Makibarena, ba ote dakizu. Hasi aurretik nintzen, ni benetan izu. Baina Aitor Txarterina, abila da aizu. Puntua jarri eta ni hor gorta itxu. Nahi gabe ere ondo ateratzen zaizu. Nahi gabe ere ondo ateratzen zaizu.